Hemen ikusten duzuen manifestazioaren burua nere atzean, 5:30 puntuan hasi da. Xirimiri pixka bat ari du, baina jendea ez da konturatu ere egiten giro benetan beroa. Zenideak gerturatzen diren enean txalo zaparra da, milaka eta milaka pertsona daude hemen, leno erakutsi dizuet irudia, atzean ere jada autonomia kalea beteta dago, eta entzuten ari zarete txalo zaparra da, zenideek jasotzen dutena une honetan. Oraindik, barkatu, ez gera iritsi puntura, baina horra Zabalburuko plazara iristen garenean ikusiko dugu benetan zen orainoko zabalera eta luzera duen honako manifestazio honek. Eta hemendik ikusita, esan diezazueket oso luzea dela ikusten den jende multzoa. Hementxe zenideak eta hementxe gaurko irudia.
zabaltzen gizatasunari bidea. Inorez inor menpekorikan, norbere buruan jabe, herri guztio bat eginikan, ez gabiltz gerorik gabe. Batez goxe diraueno, ez gara gu asetuko, bat inoloturik deino, ez gara libre izango. Eguzkiak urtzen du goian, ailurretako elurra, huarkada jauzten ibarrera, geldi gaitza den oldarra.
When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of a storm, there's a golden sky and the sweet silver song of a lark. Walk on through the wind, walk on through the rain, for your dreams toss and blow. Walk on with hope in your heart. Zorionak Bilbo gaur zurea da, herri honen argazkia, Maule, Baiona, Gasteiz, Iruña, Garazita, Donostia. Aresek ez du ala nahi, baina guk nahi dugu amnistia. Ieslarien etxeratzea, ta herri bat buru askia. Itxaropenak arinduko du, ez daudenen angustia. Naiz begipea guztia, izan badator izpia. Bidali muxu lauki zuzenak, irten dadin eguzkia. Barrote artetik irits dakien, gure maitasun guztia. Neska laguna, mutil laguna, ama alaba, biloba, noiz iritsiko dira hotzetik, gure etxeko sutondora. Eta noiz arte neurtuko da muxukatzeko denbora. Eguna ez dago horren urruti, ta zuek zarete froga. Bilbo delako betetzear den, amets baten metafora. Inposaketak kanpora, gora Euskal Herria gora. Historikoa dugu egun hau, ta alaxe da gerora. Denak etxean dauzkagunean, kolosala izan
jakin badakigu, kartzeletako giltza gobernuen eskuetan dagoela. Hala ere, aldaketaren giltza euskal jendeartearen eskuetan dagoela ere badakigu. Eta herritarrok modu aktiboan inplikatzen bagara, aldaketak eragin eta egoera berriak sustatzeko gaitasuna dugu. Horregatik, bihartik aurrera ere lanean jarraitzeko deia luzatu amaitu nahi dugu. Herri, hiri eta auzo guztietan busti gaitezen aurrerantzean ere. Euskal presoen eskubideen alde, herri bilguneetan parte hartuz, ekimena bultzatuz, gure ikuspegia zabalduz, eta inguruko guztia konbentzituz. Dudarik gabe, lortuko dugu! Esaera bat bada, zaratak amalau, urrutiko intxaurrak gerturatuta lau. Gure herrian berriz, 34, probatu ez duenak, ez daki zer den hau. Probatu ez duenak, ez daki zer den hau. Estare hilatxuak, ezin dira nitxo, gure lepoan soka ez dago berriko, parregin egotik, neskatan mutiko, kantatzen du berri bat ez da